duela 5 urte gutxi gora bera hasi nintzen, horrelako talde batekin, pertsona desberdinak, baina 5-6 inguru egon gara, eta nire lana da apurtxo bat koordinatzea edo laguntzea alden neurrian, baina batez ere hitz egitea eta hori bakarrik. Gustora nago, alde batetik euskera erabiltzen dozu, eguneroko bizitzan igual ezin dozu hainbeste erabili edo, eta gero egon naizen jendearekin normalean oso gustora egon gara. Hasi nintzen orain dela 5-6 urte, eta pasatu naz talde batzuetatik oso pozik nago, eta nire asmoa da jarraitzea amaitu arte. Amaitu dinot nire bizitza, amaitu arte. Nire proposamena handiena da euskera ondo jakitea eta ondo menperatzea. Eta horretarako banator 2 taldeetara ikastera eta primeran. Hitz egiten dugu denetarik, ateratzen dira gaiak eta lantzen dugu denon artean, eta hori da asmoa. Hori da helburua, orokorrean, lagundu, akats bat sortzen denean edo, posiblea badut, zen beti ez dut menperatzen gauza guztiak. Ikusten duzunean meta pankarta, meta hor dago eta ailegatu behar dut nahi eta nahi ez. Eta orduan hori da asmoa, ona etortzea eta hitz egitea gero eta gehiago. Esango nieke animatzeko, ez da hainbeste denbora erabili behar dana, eta daukazu aukera bai euskeraz hitz egiteko, eta hori euskaldun berriei, ni ere euskaldun berria naiz, animatzeko eta laguntzeko.